Baserria Naturreskola Bizia elkarteak hainbat urte daramatza baserrietako bisitaldi didaktikoak antolatzen. Urte osoan zehar Gipuzkoako haur eta gazteen eskolei Goierri garaiko zenbait baserrira joateko aukera eskaintzen die. Baserri bakoitzeko langintzaren arabera, aktibitate desberdin bat egiteko aukera ematen dute bisitaldiotan. Ezkio itsasoko Aristizabal baserrian ogigintza naturala eta frutazantza lantzen dituzte. 16. mendeko baserri berriztu honetan, bisitak izaten dituzte astero. Ogi ekologikoak dituen sekretu guztiak erakusteaz gain, ogia nola egiten den ere erakusten dute Marilu eta Xabi baserritarrek. Eta ogia egiteko gehien estimatu den zereala beti izan da garia. Gaurkoan Maizpide Euskara Barnetegiko ikasle talde baten bisita dute. Egun osoko bisita honetan ikasleak ogiaren prozesu osoan parte hartzen du, eskuz lan guztiak eginez. Gari aletik hasi eta ogi egin berria eskuartean edukitzerainoko bidea lantzen da. Eta horretarako, garai bateko eta gaur egungo tresnak erabiltzen dituzte. Horrez gain ogiaren kondaira, ogi industrial eta naturalen arteko aldea, eta ogiak elikaduran duen garrantziaz ere azalpenak ematen ditu Xabik. Azalpenak entzun eta barneratu ostean, mantalak jantzi eta norberaren trebezia erakusteko unea dator. Hau da gelditzen dena, zaila, azal gogorra. Lortu behar dugu uraren temperaturarekin 75 igotzea. 75. Gaur egungo ume eta gazteak baserri mundura eta tradiziora hurbiltzea beharrezkotzat ikusten du Xabik. Lehen eguneroko gauza bat zena, biztanle askorentzako, gaur egun umeak ez dute horrelako gauzak bizi. Ikusi bai, baina telebistan. Baina bizi ez. Eta bizirik gabe, nekez ikasten da, nekez barneratzen da, ez? Ordan, hori da gure aukera. Guretzako oso garrantzitsua da hori, umeak beraiek eginez eta egiten duena etxera eramanez poztea eta motibatzea eta ikasketa izan dadila esperientzi bat, ez dadila izan alegin bat. Maizpideko talde honen lehen bisita da Aristizabal baserrira, eta ez dira batere gaizki moldatu okin lanetan. Ogia egiten ikasteaz gain, euskara lantzeko aukera paregabea ere izan dute. Zer nahi du hori? Zure txanda pakea? Horrela, oso ondorena. Oso interesgarria izan da, eta gizon honek, Jabik, asko daki denetarik, eta oso jatorra da, eta oso ondo egon gara. Hori azkenean bere iritzia da ogia gizakiaren laguna dela, eta oso interesgarria, oso ekologiaren aldean, eta ezak ikuspuntu oso berezia. Horrelako gauzak egiteak aukera eman digu benetako euskera entzuteko eta edozein modutan hitz egiteko eta erabiltzeko. Gure taldea da Maizpideko onena. Bai, beti farri. Gure artean oso ondo modatzen dugu eta gara. Gutxi gora bera talde bakoitzak hilean txango bat izaten du eta urtean zehar 6 lekutara edo horrela joaten gara. Eta horietako bat da hau. Noizean behin behar izaten da horrelako irteeraren bat, pikin bat talde giroa sortzeko eta asko ikasten da, hiztegia ere aberasten da eta... Eta Xabi bera ere pozik. Eta guretzako baserritar bezala ere, baina oso aberasgarria da, zer nolabait baserritar izatetik irakasle izatera ere pasatzen gara. Bai eskolako umeak eta bai irakasle joaten dira gustora, benetan ikasteko beste modu bat delako. Egun osoko bisitaren ondoren, egindako ogi eta opil goxoak etxera eraman eta dastatzen dituzte bisitariek.